ritmora. Nire zure gure ritmora. Rika! Korika! Apirilaren lauan, garestik abiatuko da korrika eta herri zerri, Euskal Herri osoa, Euskararen alde eta gure herria ere, kilometro horien parte izanen da. Hemendik apirilaren seian pasako da, korrikaren hirugarren egunean. Larunbatarekin pasako da eta ordutegi oso onean, arratsaldeko 7etan. Burlatako herri erakundeok jadanik erosi ditugu gure kilometroak. Bertan elkar ikustea espero dugu, beste urte batzuetan egin dugu bezala. Eta orain, beste korriketako irudiak ikusiko ditugu. Ea zuen burua ikusten duzuen. Da gure aurtengo leloa, ordenagailuko saluarekin klika egiten dugunean autu bat, aukera bat egiten dugu. Ez da, zerbait erosteko, zerbait ordaintzeko, etengabe aukeratzen dugu, klika eginaz. Euskararen aroan gaudelako, etorkizuna hori delako, klika dezagun. Egin, euskaraz, beti. Klika dezagun egunero euskara. Korrika hori dago, baina egunean dago lana. Egunean dugu euskaraz egiteko aukera. Klika egiteko aukera. Klika dezagun euskaraz egunero. Mila esker, gora korrika, klika dezagun. Baina korrikak mezu bat transmititzeaz gainera, bertze kontu bat ere badu. Badakizuen zein den hori? Ba, korrika guztiek omentu bat izaten dutela. Hau da, korrika guztiek norbait omentzen dute eta omendu hori euskararen alde egindako lagarengatik hautatzen da. Aurten, korrikak txillardegi omenduko du, Jose Luis Álvarez enparantzan. Joan den urtean, Euskara Batuaren 50. Urte urrena izan zen. Euskara Batua, 1968. Urtean sortu baitzen, eta sorrera hori ahalbidetu zuen pieza garrantzitsuenetako bat, izan zen txillardegi. Beno, bukatzera goaz, eta gure burlatako modeloak ateratzeko irrikitan daude. Zuek ere bai, ez da? Desfilea berehala izanen da, baina aurretik korrika kantari buruz hitz egin nahi egin dugu. Korrika kantek beti garrantzi berezia izan dute korrika bakoitzean. Seguru nago, korrikaren kanta bat baino gehiago, etorriko zaizuela burura, ez da? Eta seguru nago, batzuk, beste batzuk, baina gustokoagoa ditugula. Hala ere, guztiek badute bere txarma, ez da? Memoria freskatuko dizue? Ea, jarri kanta batzuk, mesedez. Gaz gazta izetik, bai bai honarat, mende berri bat azteko du. Yeah.
cumple modelo a cantera codirá. A ver. Gure ritmora. Nire zure gure ritmora. Gure ritmora. Fermín, no la da, no la da. Chao. Gure ritmora. Oinarri sendoa, hause da gure leloa, popo posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea, pra, pra, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, ei, lantalan, banakataldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible, ble, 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 ble. Ritmora, klikiti, egin klika, nire zure gure ritmora. Gure ritmora, amarra emat, Fermin nola da, ez aiesu nola da. Gure ritmora, klika, korrika, klika. Gure ritmora, klika, korrika, klika, korrika. Hartza eskerreko besoa. Thank you.